Espiritu Santua behar bezala ospatu behar izateko. Erroke jauna. Legoek, bizituzten degozioak
urteak pasten baitira, behin dira ez da idazten, baina edozein kasuta behin egon eta motiburen bat historikoa. Eben argite hau egitea eta esate batera eta zehazki zergatik egitzen, oain hau garitua datago, baina horrengo zadaren bainaren estilu hartuz, baina sartan biziaren eta ere satiotxoren negozioa egin espalduko hori. Eta, gauza gara da, hori eusteko horrekoak bendik hartzea du. Eta baina, egin berezik, daude, egin eta gauza gara da. Santa Lucia hartzen dugu gogoan dagoak oso berezik. Pentsatu dugu, badaudela Santa batzuk, oso hasierakoak, egiko bideetako Santa dira, erromatarren garaiko persekuzioetan torturatu eta hile zituztenak. Eta honen Santa batzuk, halako izan handia daukatenak. Edo kidutenak, eta horren berrek badaukatenak. Pentsatu dugu, egiko bideetan, eta historian zehar, martin asko hor dira, eta egin bideenak, anonimoak ditugu, edo oso tokiko onkaretuetan oskatzen dira bakarra. Baina beste batzuk, ez da pilizarari, baina bestelako demozioa sortu izan dute. Eta horretako bat dugu guztia. Esate baterako, horrela antzeko guztu dutu dezake, xantarri edate, edo xantarri esate, edo horak xantazen zibila bate, edo batzuk bat dute, motibu konkretu bategatik, halako demozio berezia sortu dute, eta mundu oso bat argentizazio, Santa Luziari, egitatuko erditek edo egizat edo ezkailu bat, toki konkretu bat egin bakarra askoazen oso, Santa Unibertsala dugu. Eta erretablo askotan agertzen dira, hori bat duen Santa, erretablo aspaldiko horretan ere agertzen dugu Santa Luzia, Santa Aida, Santa Bárbara, Santa Inés, Santa Agonia, horakoak agertzen dugu askotan. Hain zuzen ere, Luzia badakigu, betiko beteekako kristaura ezagutena, kristautasuna pertsonituta egon duzen garai batean. Historian zehar, momentu ezberdin egon dira, eta egongo dira, eta dugu bakoitzean ere ezberdin izan. Betiko beteak oso gogorrak ezagatu ziren kristaurentzako. Pentsatu da dugu, lehenengo aitasantu gilenak batzuk izatuztela. Gaur egun, eta egitea, eta edo gozema, baino, esanek ezaget, ez da hola eta santua, ez da iesna eta izkultua eta biltzeko premierik ez du. Baino, lehenengo bete eta alazen, persekuzio oso gogoak edo duzira, gero historiaz gatoz, edo dira persekuzioa, gure saia, gure sarte baterako, edo gure saia, izigera, gure pertsekutzen, ez da gu, zer izango den, eta bizuna. Eta Luziari, horietako momentu bat tokatu zitzen du, persekuzio bat. Hori persekuzioetan, eta guztiak egira, ikarro batera, eta normala da, jende asko ikartzea. Persekutzen bagituzte, bilduna euki, eta edo disimulatzea, edo beste aldera pasatzea, paramen aldera, eta batzuk, ala egiten zuten, egiten zuten, eta aldera ditukular garria da. Baina, beste batzuk horrea ez. Baina, izan zioten, jendeari eutxi mundu kontako arrakastak eta lortzera baino. Jendeari garrantzi handiagoa ematen izan zioten, eta horien artean ditugu martiriak. Batzuk duan, batzuk iesan egin beharko ziren, beste batzuk iztutuka, beste batzuk torturatuta ez zituzten, beste batzuk torturatu eta izituzten kristau izatea. Eta horietako badugu Santa Luzia. Tradizioaren arabera, egin zioten tortura, oso tortura gogorra da, begiak atera zizkioten, modu hortan ea konbentzitzen zuten, jendeari uko egin zezaion. Baina Luziak hala ere ez zienoko egin gabean. Jendeak izan zuen, mantendu, eta jainko zion gartizaren palma. Eta gartitu bezala, Santa bezala, gaur egun ospatzen dugu. Horretak ere, tortura hori suartutuelako, Luzia ikusiko dugu, edo gehienetan, egin batzuk, baina pertsona eta bizta horren
zailak dugu. Guk ere, eta horrekin bukatuko dut, bukaeran ezan dugu bertso edara eta txorra gainetako guna, aguntzen, bertso hau zoragarri dien, eta askoan txinmanekoak, eta eskatzen dugu budista, bai, gaina, egin aztetu bezegula, gaina budista abartene gure bizotzeko egia, gure erea, jainkoa ikusteko doa juri ezaguna. Gure gara jagunak, esan genezake, Europa Occidentalean ez dela hain egisa. Mundu materialistako bat, inuketan, izan nuke, doktorera honek ongi adiatzen ezaguna, gaur egun Europa Occidentalean zerearen egoera. Erdi inuketan, egualdi gogorra, kaskabala, hokzat, baina eskatzen dugu guztiari eusteko doaile izan ezaguna. Zerearen. Gure bihotzeko begi horiek berak argitu bezaizkigula. Eta segituko dugu, gure beza santo gure eskatzen egitez. Eskatuko dugu guztiari, eskatzen guztiari, arrizko gure herriaren alde. Zaitu bezala, elkartasunean, bakean, gaitz guztietatik, erean, eskatzen jaunari. Hangoiko gure, hango
zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jat guztiok ondatik, hau ere gorpentzara da zuentzat emango dena. Apalkoa berdin kalizaturik, berrizan eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ondatik, hau ere ogoran kalizara da. Itontari eta betiko aerola zuentzat eta soaretzat pekatu bat garkatzeko isuriko dena egiztue hau ere horietari. Hau da, sinistunaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen erioza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salaminaren kaliza eskaintzen bizkizuko zuri eskarrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartik ez duzulako, eta bali eskatzen duzugu Kristoren gortuko horak hartu dituguro, eskubitu santuak bat egiten zara. Gogoan izan jauna mundu guztian, zabaldu egagoan zure izan egambazko beritasun sorabantzizko beritasun ekin, horrentzio gure hartzailekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izkeko itxadokan erakoan dian gure sentiak eta hitako guztiak argitzazu zure horretuen hartitan. Errokizakizkikoaren guk guztiok betiko bizitzen itxudezago, kanoikoaren Ama Maria Doratsuarekin, Santo Jose bere senarrarekin, apostolo sartu egiten izan guztietan zuen adiskide izan diren sartuekin egiekin batean, gorezen zegoen Jesu Kristo zure semearen bitartez. Gure ditakoak, gogoan hartu, harrizko ditakoak eta bereziki azkaroz krimikoa mitikoa. Horen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jakoiko alguntzu hori Espiritu Santuarekin batean, oso eta aitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztiotan, salbatzaileak, agin eta erakutxien jarraitu, mintu gabe, esan ezagu. Gure aita, zenu eta zenan, santu izaberi zure izena, etorberi zure erreinoa, egin beri zure dira zeruan bezala gurren ere. Eman duzu gaur egunontako hogia, markatu dugu prozesorak, guk ere gure zonei markatzen dugu izkedo. Da ez, gurten taldeak eman, atera gaitzazu dutzetik. Atera gaitzazu jauna nahi guztietatik. Nahi duzu bakea gure egunotan. Zure errukiak esker pokatutik garbi bizitzen eta estuaketan sento. Betiko zorionetik txara batean Jesu Kristo gure salbatzailean noiz, etorriko den zari gabea. Zure duzu, zari Jesu Kristo gure jauna zure esanara apostoluei bakea duzten dizuen, ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinitzu eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaio zure elizaren bakea, eman batasuna. Erreko biziko iztera gizaldi eta gizaldi eta jaukaren bakea eta zuekin. Baina zuen bakea eta. Angoituaren bidotxa, zute zer duzu publiko jokatua errutu jaunak. Angoituaren bidotxa, zute zer duzu publiko jokatua errutu jaunak. Angoituaren bidotxa, zute zer Yeah.
Jainko jauna guztia doatsuari santoi koroitu zenion gehia eta martinik izan zelako. Bai guzu sakramentu behitarrez, gaitz guztia garaiturik, zeruko ospea iritsi dezakula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta, bukatzeko kantatuko dugu, urteloko gure kanta, gure gatxoa, eta bidatean, kabinet, xantantziaren manikia, zuzuntzako tradizioa. Lucia zure deiez gaude, triste eta urrik harira, harritu ditzan zoaren, gure bihotzeko egia, gazetatik hasi ziren, Jesus onari segitzen, lagun zaiguzu guri ere, bide hori ikasitzen, ziren